Kaixo, Maia, zorionak. Eskerrik asko, Mila. Bueno, zorionak, ze gaur zuzentzaileen nazioarteko eguna dugu, eta asko eskertzen dizut, ba, elkarrizketa hau egitegoa prest agertzea, ze, bueno, ba, aurten eizien, ba, horrela ospatuko dugu, ez? Zurekin, ba, itzaspertu txobat eginda. Eta gero, ospatu eta aldarrikatu ere esan nahi nuke. Eta aizkarrak eman nahi nizkioke idazle bati ere, Uxue Apaolazari, zegoain gutxi, bueno, urriaren hasieran argian, zuzen izeneko iritzi artikuluan, zuzentzaileen lanaren garrantziaz idatzi zuen. Eta amaitzen zuen esanez, inoiz, osea, ia inoiz, ez dala zuzentzaileen lanaren garrantzia aldarrikatzen. Orduan, ospatu eta aldarrikatu. Zuk ere ikusi zenuenean zela artikulu hori zu ere postuko zinen, ez da? Bai, ba, postu nintzen eta asko gainera. Gainera oso idazle kutxuna, idazle eta pertsona kutxuna dute Uxue Apaolaza. Beste proiektu batean ere elkarrekin ibili ginen duela gutxi. Apaolaza eta Apaolaza. Eta ba, postu nintzen, ba, bueno, berak esan azelako, baina gutxitan gertatzen den gauza bada, ez? Ez zuzentzaileon lana aitortzea, eta horrela aitortzea gainera, ez? Orban, pues bai, asko postu nintzen. Osondo. Ba, nire asko postu nintzen irakorri nunean. Bona, maia, zu, etzea karreraz zuzentzailea. Kontatuko diguzu, hola, laur, nola iritsi zaren zutzei izatera, zer ikasi dezun, bueno, pixka zure ibilbidea. Bai, ba, nik euskal filologia ikasi nuen, gara jartan ez zegoen itzulpen gintzako ikasketarik, eta ez dakite ingo nuen ere, nik euskal filologia egin nahi nuela, oso garbi neukan. Gero doktore tzatesia egin nuen, amar urte luze manituen hortan, eta tarte hortan enuen izan bekarik, azken bi urtetan bakarrik, orduan bat arte hortan, nahita nahi ez, lantxo batzuk egin barri izan dituen, eta EHUko Euskara Zerbitzuan bekadun aritu nintzen, bi edo hiru urte ez dakit. Eta tutore izan dituen Juan Cruz Igrabide eta Juan Garzia. Eta haiez gain, han bolada baka ibili ziren Miren Txularrañaga eta Amaia Laseras. Orduan, bueno, nire eskola hori da, ez, beti izaten dut, orain dakidan guztia edo gehiena, orduan ikasi nuela, bekadun izan nintzen bolada hortan, bi maisu izan dituen Juan eta Juan Cruz, eta bi maistra Miren Txu eta Amaia. Eta bai, goratzen naiz, bazutela sortu berria zuten, uste dut, datu base bat, testu zenketen datu basea, TZDB, goratzen naiz. Eta nik egin beharra neukan, bestek egindako zuzenketak datu base hortan sartu, datu base hori elikatu. Orduan lana berez nahiko mekanikoa eta aspergarria zen, baino aukera eman zidan, ba, ikusteko ze zuzentzen zen, nik ordura arte zuzenketaz egiten zenik ere, ba, eneukan oso garbi, eta pentsatzen nuen, ba, ortografiako akatsa, gramatika, olako gauzak zuzenduko zirela eta horrek usuen, ba, beste zuzenketa mota bat ere posible zela. Eta bai, pues hori izan zen nire karrera hortxe egin duen. Bueno, galdera gehiago ere badozkat egiteko, baina, bueno, oain, hola, jolas moduko bat proposatu nahi dizut. Nik, hola, esango dizut gauza bat, zaldi bat, edo galdera moduko bat, eta zuk erantzun behar duzu horri hitz batean, bizpairu hitzetan, eta gero nahi adina hitzetan. Bale? Prest? Bai, prest. Bai, bena, lehenengoa. Zer da zuzentzea? Hitz batean. Ba, gaizki hasiko naiz, hiru hitz erabiliko ditut, baina bakoitza bere aldetik ulertzekoa. Orduan, zer da zuzentzea? Fintzea, laguntzea, eta hobetzea. Bizpairu hitzetan. Aurreko ari gehituta, esango nuke, irakurtzen jakitea. Eta guain, nahi adina hitzetan, edo, mugari gabe. Ba, zer da zuzentzea galdera, ez? Horrean, testu bat idaztea, guk testuak zuzentzen ditugu, horrean, testu bat idaztea prozesu gisa ulertzen badugu, testu bat idatzi nahi dugunean,
ideiaren bat etortzen zaigu burura, bueltak ematen dizkiogu, horri buruz pentsatzen dugu, gero akaso eskematxo bat ere egingo dugu, paperean idatzi, ordenagailuan, horretza bere modura, eta hurrengo pausoa da hori hitzetara ekartzea. Hori da idaztea. Eta horrean, zuzentzea izango litzateke hurrengo pausoa. Ez? Norbaitek idatzi duen zerbait, ba, fintzea, hobetzea, laguntzea, ez? Lehen esan duen bezala. Orduan, niri gustatzen zait hori, zuzenketa, ulertz zuzentzea, elkarlan gisa, do lankidetza gisa ulertzea, ez? Testu bila dago alde batetik, eta zuzentzaileare bai. Edo, beste modu batera esan da, ba, gailur batera igotzen garenean bezala, ez? Ba, azken txampa edo azken aurrekoa berba da izango litzateke zuzentzea. Oso ondo. Zer ez da zuzentzea? Hitz batean? Orengoen txintxoa izango naiz. Erabakitzea. Bizpailu hitzetan? Testua berri daztea. Eta libre? Ba, bueno, guk boligrafo gorria maite dugu, zuzentzaileo, nik ere oso maitea dut. Baino zuzentzea ez da boligrafo gorriarekin testuan arrastea, inoren akatsak nabarmentzea, inori esatea zer egin duen gaizki, hankan on sartu duen, ez gara zigortzaileak, zuzentzea ez da inor zigortzea, eta ez da are gutxiago inor lotxaraztea. Hori niretzat ez da zuzentzea. Oso ondo. Oain, zer da zuzentzaile bat? Baten? Oraingoan, itzelkartu bat erabiliko dut. Onartzen badi dazu? Bai, onartuta. Testu laguna. Bizpailu hitzetan? Galdera zintzen? Zer da zuzentzaile bat? Zuzentzaile bat, testu gilearen laguntzaile ezkutua. Hori. Eta guai, botan edizuna. Zer da zuzentzaile bat? Bueno, lehen aipatu ditudan hitz solte horiek lotuta, zuzentzaileok testugilei laguntzen diegu beren testuak hobetzen, fintzen, ez? Soluzioak ematen dizkiegu edo proposamenak egiten dizkiegu, gomendioak, hori da zuzentzaile bat, ez? Testugilearen ondoan egongo den pertsona bat, haren lanaren atzetik lan egingo duena eta betire laguntzeko prest dagoena. Eta zuzentzaileak pentsatu barrauka irakurlearengan, testu horren hartzailearengan, bestela zauka zentzurik, ez? Testu bat idazten da, ba, norbaitek irakur dezan. Orduan, hori ala izan dadin, testuak ongi idatzi egon behar du, zuzen, egoki, esan nahi dizun bezala. Eta zuzentzailea da, ba, horretan alegintzen den pertsona eta testugileari horretan lagunduko dion pertsona. Osondo. Eta amaitzeko, laugarrena, zer ez da zuzentzaile bat? Hitz batean, eh? Ba, hiru behar ditut. Venga. Hiru, baina bakoitza bere aldetik hartzeko, esan duen bezala. Gauzten eguna da eta... Dena libre. Dena libre. Bueno, ba, zer ez da zuzentzea? Zer ez da zuzentzaile bat? Zer ez da zuzentzaile bat, hori da. Hori da. Zuzentzaile bat ez da epailea, ez da salbatzailea, eta hirugarrena, haber, oraintxe joan zait, ez da oro jakilea. Pertsona oro jakilea ez da. Hori izan, ez hitz batean, baino, bueno, ze horrekin, ez? Hiru hitz baino banaka hartzeko. Bale, bale, bale. Bueno, bagoain bizpailu hitzetan. Lauzpa bost dutuko izkiazun. Bai, gaur bai. Zuzentzailea ez da, inor izorratu nahi duen horreit. Eta guain? Nahi adin, nahi. Bai. Zer da zuzentzaile bat. Bueno, uste dut, orain hobeki gaudela, bueno, ikasten ari gara, igual, ulertzen ari gara zerren zuzentzaile bat, eta ez gaude zuzentzailea ez dago hain demonizatua edo hain gaizki ikusia, ez? Baina, bueno, ez da inorkezu zuzentzailea izan nahi, ez? Eta, ba, igual hori kendu behar dugu guretik, ez? Zuzentzaile bat ez dela zure akatsak nabarmentzera datorren inor. Hanka non sartu duzun agerian jartzera etorriko den inor. Ezen galdera, ez? Zer, ez ba, ez zer zentzaila. Zentzaila. Osa, laguntzeko gaude, orduan ez goaz inor izorratzera. Gero esan dut, ez dela salbatzailea ere, alegia, testu bat oso gaizki idatzia badago, edo akatsena hormona baditu, dena delako akatsak izan da ere,
zuzentzailea ez da testu hori salbatuko duena. Emaitza, seguraski, jatorrizkoa oso txarra bada, emaitza ere ez da izango bikaina. Eta gero, ez da oro jakilea ere. Oro jakilea, hori da. Bueno, nekin esan nahi dut, zuzentzaile batek ere akatsak egin ditzakela, hankasartu dezake, zuzendu dezake, zuzendu berretzuen zerbait, eta uste dut hori onartu behar zaiola, onartu behar zaigula, eta badutela zuzentzaileek ere eskubidea hankasartzeko eta zuzenduak izateko. Oso, baina. Bueno, eta guan pixkat ofizioan edo sartuko naiz, ez? Askotan entzuten dugun kontu bada ez dakit kezka bat edo galdera bat edo noraino sartu eskua. Nik hori, ba, izek antolatutako ikastaroetan eta ba, askotan entzun dut, ez? Orduan, denborarekin hartzen altzaio neurria, zuen lanbideari edo... Bai, bueno, norberak berea, ez? Bai, norberak bere neurria hartuko dio. Hori da, pues beti egongo dira zentzaile batzuk eskua gehiago sartzen dutenak, edo beste batzuk hainbeste sartzen ez direnak, edo bueno, hor badira estilo desberdinak ere, itzultzeko estilo desberdina dauden bezala, ba, zentzeko orduan ere bai. Eta bai, egia da, ba, betiko kezka edo ez, urrezko galdera hori izaten da, noraino sartu eskua. Orduan, erantzun politikoki zuzena, izango litzateke, bueno, ez gehiegi ez gutxiegi, ez, edo ez, behar den bezain beste, baina pasatu gabe, ez, hortxe. A ber, gero beti baimen askatu beharra dago, nire ustez, egileari baimen askatu, negoziatu, noraino sar dezakezun eskua. Orduan, bueno, nik uste hortxe hartu behar zaiola neurria. Gero, egia san, hori esan dut erantzun politikoki zuzena da. Gero, nire zuzentzeko estiloa edo da alden gehiena. Eta alden sakonena eta bai uzten dizuten guztia. Orduan, betire errespetuz, gilearekin negoziatuz, bai ez esaten badu orduan bai, zuzendu bestela ez, hori gauza guztietan bezala. Baina bai, niri gustatzen zaio libre sentitzea eta eskua sartzea aldudan gehiena. Eta hola, inork moztu nahi izan alizu eskuik edo? Ba, bueno, eskua moztea, hori esate igual gehitxo da, ez? Ba, ikere esan nahi dut, bat ematola, azarre, ez gara horretara ibitxi, ez gara horretara ibitxi, baina azarretu izan zaizkit, testu gile batzuk, eta bueno, eskuide guztiarekin, ba, nik egin dako zenketaren bat gustatu itzailelako, edo iruditu itzailelako ba, eskua gehiagi sartu bidala, edo, bueno, aserraldi batzuk izan dira tartean, eta, bueno, hori zilegi iruditzen zait, asarretzea, eta norberak berea defendatzea, edo arrazoitzea, edo, baina, nertzat, hori ez da okerrena, edo, hiek ez dira okerrenak, ez? Nertzat okerrena dira, esaten dizutenak, eskerrik asko, testua zen du idazu, oso ongi, baina ez dut koma bakar bat ere aldatuko. Edo, pues, zorionak, zuzenketagatik, baina etzen beharrezkoa. Ez? Horran, bueno, alakotan, ba, ez dakit, nahitza gustatzen sentitzea alperrikako lana egindu dela, horran, hor, ba, ez dakit, eskoa moztuko nio, baina mingaina bintzat, bai. Eta gainera, bueno, ez dut, esango, baina genero jakin batekoak izaten dira, olako, bai, olako vale, erreakzioa dauzkatenak, horra, bueno, hor txetziko dut, baina, hor txetziko dut, gertatzen da, ez dizu aldatuko horretaz, bale? Eta, bueno. Bueno, Amaia, eta zerbait irakurtzen ari zarenean, ez dakit, narrazioa saiakera, liburuak, edo zer gauza, irakurtzen ari zarenean, bere ala konturatzen zera, testu horrek itzulpen, oza, itzulpen, zuzenketa sakon bat, on bat izan dula, edo, ez dula izan, edo, eta zerk esaten dizu hori? Ba, bai, askotan gertatzen zait, baina, bueno, ez dut, jende asko hori gertatzen zaiela, ez? Dut, euskal irakurlea, neko begi zorrotza dela orokorrean, eta segituan konturatzen garela, ui, hemen falta da, ez? Azken horrazketa hori falta da. Bai, niri egia san, askotan gertatzen zait, nahi baino gehiagotan, eta egia san, ez da oso erosoa izaten, nik normalean arkatzarekin irakurtzen dut, ez laneko gauzeta parte, esan nahi dut.
Eta orduan, bueno, pues nahi gabe, deformazio profesionalez edo arkatzarekin azpimarratzen ditut, ba, oso txukunak irutzen ditzaizkidan esaldiak, edo esateko moduak, edo igual azpimarratzen dut, ba, gero begiratzeko, ahi, hau, ez dakit iztegian nola dagoen, edo alakok, zer esan zuen honi buruz, bueno, ez dakit, badakit, eskat obsesiboa dela igual nire joera hori, baino bai, ala aritzen ez. Eta esan beharra daukat, kontrara ere aritzen naizela, alegia, arkatzarekin azpimarratzen ditut oso oso gustoko ditudan esaldi, esapide, hitz, esateko moduak. Eta gainera askotan aukera izaten dut horretarako, euskaraz irakurtzen duena, oso itzultzaileona ditugu. Eta bai, askotan gainera liburuak aukeratzen ditut itzultzailearen arabera, badakidalako arkatza askotan erabili beharko gidala azpimarratzeko, ba, ez, plazerez eta gozamenez, ba, gira hau, ze ongi esan da dagoen, ez? Eta kolore bereko arkatzak erabiltzen dituzu? Bai, liburuak azpimarratzeko beti arkatz betiko atxile, ez? Bai, ez. Bai, ez bestelako gauzak zuzentzeko eta bai, gorria edo arrosa edo hortzen biltzen ez, baina bestela arkatzez eta bla, alden suabena. Oso ondo. Ez dut, inoiz egin aldiozuko testu bat zuzentzeari edo esan alduzu ez dut zuzenduko, ez dut zuzendu nahi? Oso gutxitan egia esan. Ez bada epe kontuen gatik edo tarifa kontuen gatik edo la, ba, gutxitan egin dietuko. Baina, gertatu zait, behin baino gehiagotan, gerora, ez, lan bat zuzendu eta gero, pentsatzea. Zergatik sanoten nion baietz. Ez? Eta uko egin izan banio, ez? Ba, oso korapilatsua delako, edo oso aspergarria, edo oso erlatibo zalea delako idazle itzultzailea, edo eta horrean bai pentsatu izan dut, bueno, urrengoan, honi ez diot onartuko eskaerarik. Oso, ne? Eta, bueno, zu itzultzailea ere bazea, asko itzultzen duzu, eta, klaro, zure testuak ere, zure itzulpenak ere, ba, baten batek zuzentzaileren batek ere zuzenduko ditu. Inoiz harritu altzea edo, ez dakit, anekdota gisa edo, jo, harritu zuzenketa batekin. Onerako edo txarrerako, eh? Baina, ez dakit. Bai, harritu, uste, eta sarretu, naizela inoiz sarretu, eta baino harritu bai, bai, askotan. Zuzentzailea izan da, asko eskertzen dut, zuzentzaile batek nire testuak, nire itzulpenak zuzentzea, beti beste pertsona batek beste modu batera ikusiko duelako, zuk ikusi ez duzun hori, ez? Orduan, harritu izan naiz eta beti esango nuke onerako. Eta duela gutxi itzulpen bat egin dut ingelesetik, nahiko zaila egin zait. Eta, bueno, falta nuen hor segurtasun pixka bat, eta horren, bueno, zentzaile begizoli zoragarri bat izan dut. Eta benetan, harritu naiz, ez, zuzenketaz, berak egindako zuzenketa proposamenu arguziekin, harritu naiz, ez, nolako zehaztasunarekin zuzendu duen, ze ongi jaso duen testuak esaten zuena, ze ongi ulertu duen, eta gero askotan nola buelta eman diren, ez, nik denbora eta buelta eta revuelta ibilitako esaldi paragrafo, ez, aski luze batzuk, ba nola konpondu dituen oso modu, askotan oso modu simplean, ez? Askotan korapilatzen gara eta ez da konturatzen soluzioa askoz ere simpleagoa dela. Orduan, bai, ba, ez, nik hainbeste buelta emandako esaldi batzuen ondan, ez, hor txeneukan oharra, zer iruditzen zaizu hau horrela jartzen baduzu eta hor soluzioa perfektu bat edo ja perfektua. Aurrera, ez? Horran, harritu, betire zentzuan behan. Pozgarria izango da, ez? Bai. Osa, ofiziokideak... Bai, hori da, eta ematen dizu segurtasun bat, ez? Ba, jo, testua ongi joango da. Eukiko ditu igual beste akats batzuk, eta akatsen ardura beti izango da, nerea, edo, hori, testu gilearen da beti... Baina, bueno, ematen dizu, ba, beste konfiantza batekin... ateratzen da lan hori, eh? Oso ondo. Bueno, Amaia, eta handitan ere zuzentzaile izan nahi duzu? Ba, nik handitan Mila Garmendia elkarrizketatu nahiko nuke. Abai? Bai. Bueno. Oie, handitan hori egin. Bale, jakin izatera egin izun gadera hori egin.
Bona, Maia, eskerrik asko, oso gustora entzun dituzuk, esan dituzun guztiak. Baina, bueno, beste idazle batekin, edo idazle baten hitzekin bukatu nahi dute. Mm-hmm. Ez dakit oso partenegoa da nahu, itzultzaile, zuzentzaileen eguna izan da, ba, idazlekin, baina, bueno, idazle lagunekin. Uxea Paola Zabezela, aurten gudan, liburu bat irakurtzen ari nintzen, portugez batena, eta hauxe irakurri nun. Esaten du, aber, hemen apuntatuta daukat, esaten du, asko estimatzen ditut edonoren ekarpenak, txikiak izanagatik. Esate baterako, zuzentzaileenak. Akats bat berare galdu nahi ez, eta begiak utzi beharrean ibiltzen direnena. Akatsek egan egiten baitute, eta beti hitz ezberdinetan pausatzen. Mm-hmm. Horita, eh? Oso bonita. Bai, oso bonita, bai, ezagutzen, eta bai. Eta bai. Oso... Bueno, ba, honekin txerukatuko dugu. Eskarrik asko, ondo ospatu eguna, bai. eta laster arte. Eskarrik asko, mila. Zuri, amaia, nire.